herria hundiek izan da, zeratik Laudio badazka 20.000 biztanle, pixkat izaten da, kuriosoagoa ez da, 500 biztanleko herri txiki bat baino oso ondo joan da, oso kontentu eta Laudiotarrak ere pozik gelditu dira, hori dala gure saririk onena. Bai, normalian bai, hori da. Gure soldatarekin batera, herria kontentu uste izaten da gure saririk onena. Horretan, hala, miren, itzen. Ba, egia da baietz, Mikelek esan duen bezala oso polita izan dela, oso herria handia da, herri txikia ez da, baina pertsonak nik uste erabaki ditugula primeran. Bai, oso lan hona egin dute taldekoak, Laudiotarrak aukeratzen eta izan dira momentu pasadizu ederrak eta herritarrak asko lagundu digute egia esan eta horregatik eskertuta gaude bihotzez gaur eta beti. Jendea denetarik pixkat, baina nik nabarmenduko nukena da Laudion sukaldatzea asko gustatzen zaiela. Sukaldatzea eta mugikorren aurkako liga bat dago. Hori da, WhatsApp eta teknologia peranteagoen aurkako liga bat dago eta postu egin gara egia esan, Gaur egun 2024 urtean, klasiko batzeko egotea ere postutzen da. Gero genuen bai, txapeldur olimpikoak ditugu, baita ere olimpikoak ziren baino txapeldur asko ere bai. Izan dugu baitare Maialen, bere, nik esango nuke bizitza bestera batea hartzeko ze bat izan dula, ez? Istripu bat izan zuen, eta istripu horren aurrean bizitza nola berriz hasi duen kontatzen diguna. Hori da, kontu politak izan ditugu, historia darrak ere bai, eta espero duz eta disfrutatzea guk disfrutatu dugun moduan. Hori da, gozatu! Eta gora Laudio, Gora, gora!